Bi entziar ikusi ditugu dagoeneko, ze balorazio egiten duzuzuk orain arte, La Palmosi eta Zebadagako zezena gutzitako arz? Egia esan behar baldimet, Zebadagako entzierro hain izet ikusi, astirioki. Zezen zalien nahi. Ibin jaiz, orduan, ibin jaiz. Ez dut atzo lezakan izan ginen gure behiekin, eta ez dut astirioki, eta tartetxo daten den gaur ikusteko, baina esan diatenagatik entzierro azkarra izan zen, plazan ere gehatu zian nunbait sartu ezin da, tia topatu ezin da, eta hori kontatu adarra utxizula zenbatek. Zezen hori Kadizera bultatuko eta zezen hau daukaten baloria dela eta konpondu daitezke adarroiek. Nola konpontzen da adar bat? Gizakitan bezalaxe adarrak azkenean ezur bada, barruti dagona, eta guk ikusten dugun adarra da gure azaskala izango zana, keratinazko estutxe korneo deitzen dana, eta hori puskatuzun eta barruko ezurra ere. Jartzen zaiolako protesi moduko bat kanpotik beste adarrera lotuta, eskaiola moduko batekin, eta forma naturala edo berez daukan forman jartzen da adarra, eukitzen da 40 egunez, 40 egun behar ditulako gure ezurra bezalaxe soldatzeko horrek, eta soldatuko zaio, pegatuko zaio, eta gero jandolabait, osasuntxo egongo da, beste dozein lekutara juteko. Berez, atzoko zezenketarako ez zuen balio zezen horrek, baina hemendik aurrera, konponduta gero, guztia, berregin ostean guztia, bere horretan geldituko da zezena. Hori da.